Segituan hasiko dira, bromak, txantxak, barreak. Bai. Barkamen ezken ator aurrena. Ala beharrez, bai, erreparazioa, Zer aitortza. pasada? Guraso talde batek, gurasoen lobia, jazki, Bai. nirekin harremanetan jarri da. Bai. Aurreko saio batean, Bai. botan nuen, katilua. Bai. Bai. Bueno, arte testuinguru baten barruan eta Bai, bar. performantza. Baina, etxeko txikiek antza erreakzio ona, baina gurasoek. Pentsatuko dute, Antxon orain gaiztoa dela eta hori ondo dagoela, gauzak ustea eta bar. Etxeko txikiei argi. Antxon txintxoa da, halakoak egite ditu brometan eta bar. Antzerkia. Antzerkia da, artea da. Artea da. Umei mezua hori. Eta gurasoei, kontuz zuen katiluekin. Datozela gure lehiakideak, kontuz zuen katiluekin. Baina eta nerea, bai eta irai, irati eta iratxe. Zerne, Gero, artea zen, besteak beste, bainatetan nereak eskuratu dutena aldarerako. Etxeko altarean jarrita egongo da. Pepa Pigen txampuan ondoan. Bai, Txampu gel. Bi gauza zian, bai. Bueno, pop harta edo izango da. Eskalo. 22. saioa, 10.600 eta 22. saioa. Zoi artistak, zingote. Beinak nerea begira gabil, hau ja Miluzeko errekorretan sartzen dalako, Bai, ez da. 22 saio asko da. Ondo. Merezi duzue Miluzeko maillot horia. Naiz eta ezakigun hori zer den, akaso, ez da? Justo hori bai, baina. Txirindularitza kontuak eta... Ari gara jolasean? Ez da gure puntu. Baina puntu hauloiek ere pixkanaka indartzen. Pilo bat ikasten nahi beha, 22 saiotan ikasiko zen duten, ba? Joe. Dana kirolai buruz. Bai, bereziki hori dugu indartzeko. Estrategiak eta... Gauza asko ikasten babiltz, bai. Kirolak eta nahi duzena, baina sokat tiralari finak oso, Hoi bai. Momentuz, areriorik topatu ez dutenak. Ikusiko dugu, ba? Momentuz. Nigo bikote sortean? Mai iraitz, baina mai eta iraitz ja indartzu Bai, datoz. Aurreko programatik ona, egon dielako bezuek indartzen sokatirarako. Zemuz, mai? Ondo. Ondo? Aurreko iraitz ondo, sokatira ezin pasatu, finalera ezin iritsi. Baina, ondo? Saio oso ondo eginda. Bigarren eguna zuentzat. Zer? Abia puntu hobea? Edo zer? Bai, lasaiago. Lasaiago, ja. Bueno, esango dugu, erizaintza ikasten eta klasekideak zaretela. Bai. Zemat, klasean iraitz? 100 pertsona gutxi gara. Ondo. Bai, hortik. Bai. Erizainak behar die. Bai. Bueno, eta badaude, antza? Egun bakarrik? Ja, bueno, dios. Baina Donostin. Bai. Ondo. Osa, gero Gipuzkoa, osa, Gazte izen da Bilbon, eta gero Espainin, beste hainbat. Baina behar da. Dinot, erizainak behar die, ratioa zer da, batentzat... Biztanleko... Buruko erizain bat. Biztanleko, amaikantzat, edo gehitzat, edo berreunentzat erizaintzat. Ba, aztertu, Bai, aztertu. Hor badago utxune bat, Bueno, gaur zer? Mai iraitz, zer gogorekin? Baita, sokatira iriste. Aber iristegan. Ondo. Hori da, kontua, zezuek ezagit erizaintza aukeratu duzuen bokazioak ala eginduta. Bueno, bai, baina ni baita dudak eukin ditun. Bai? Beste aukera zintzen? Denetik. Bai, ikusten zunezkoa, igual. Bueno, ez. Hori justu ez, hori argi neukan ez ez. Baina bai. Baina diot, orain lehiatzen ari zaretela eta sartzen da zen hori, bokazio hori eta ardura, beste lehiakideak ondote daude. Beste lehiakideak ere zaintzeko... Hombre, dana ondo biden ez, baina norbait jola... Zaurituko balitz edo... Ez duzen bada prest zauzia. Azareko ez ere katiluak buskatzen eta bate daki. Ondo. Zuek prest hemen bat, bada ez bada puntuak emateko edo. Puntuak eman, zuek ere? Gugu ez dira ze, noski. Segurakoa. Zema lotura. Ongitorri? Zerrik asko. Gurean estreinakoz, iratita iratxe Gabon, zer moduz? Gabon. Ondo. Bitan ondo, ez dago oiti, Nondi gatoz? Lesakatik. Errezpitlik. Ados? Eta non, elkartu gara? Lanin. Non? Berrian. Epa, erne, Aspaldi, begira, berriako kazetari desente etorri izan dira, esan digutenez, erredakzioan ere, omen dago alako barne... Eta berriako kazetarien artean ari gara. Alegia, presioa apur bat egongo da, kaso edo? Bai. Nolatan animatu gara, bikote? Ba, aurretik egontzan batek animauta. Bai, Bai. Nork? Nereak. Bide oso paroa izan zuen lehiakidea, edo? Bai. Bai, Hiru bat. Baina hori gainitzera gatoz. Bai. Berrian, bakoitza zesailetan edo? Ni munduan eta bizikiron. Ta ni euskera eta hezkuntzan. Oso osagarriak, ez da? Oso ondo. Begira, entzuten dira dardarak beste lehiakiden artean. Hauek onak izango dira. Eta gainontzean zaletasunak ere partekatze ditugu. Kirol kontuak eta? Bai, mendira jutia, korrika. Korrika gainera,
Pixko bat. Ez ni mendira korrika ez, ni mendira oinez. Noski, bizi giro aukeran oinez ibiltzea da, noski. Zeaz norekin gatoz, dirua irabazizkero iratxe? Bazkari bat ola pollita. Bai? Biok soilik edo... Kusiko dugu. Segun zen baten. Biok eta Martxelo, igual gonbidatu. Bueno... Bai, Bazkari dara animatzen da, Martxelo, Bazkalozerako... Boa, pentsa, ze tertulia. Tertulia, tertulia girona. Ba, animo, bikote, zorte hon. Eta gozatu, Tondo etorri, Bai, Eta ari, ondo begiratu guztiok, 1000 zakuan, 21.000 euro. Oita bat, Hogeita bat. Zain zait, ken hori usain zait, Lapurtuko dizut publiko agurtzeko. Ja. Haupa, altxasu, gaixo! Eskerrik asko lortzegatik! No pasazuek ere. Ba, hasiko gara lanien, eta horretarako iratxe eta irati zebuk aukeratu, zeuen txasen nahi zuien, trigoren berbak. Fotokumeak edo ikusi makusi? Fotokumeak. Fotokumeak zeuen txat. Beñatetan erea, Zertan jarriko ditugu? Triboren berbak. Ondo? trigoren berbak, ondo. Ikusi makusi, maita ere izuntzat. Ondo, ikusi makusi zeuretza salako. Bai, ez ondo. Bai, Pozina, bai, ondo. Bai. Triboren berbak, beñatetan erea. Tabla dator eta leku jakin batera goaz, hain zuzen be, antzuolara. Antzuolako izkerarekin osatutako taula, beñat, zeu hasita denpora. Lasaia. La caña, Lasaia, nerea? Nahiesa. Lasaia. bake osoa. Apetitua, jateko gogoa. La caña, Lasaia. Bake osoa. Apetitua, jateko gogoa. Nahiesa. Lasaia. bake osoa. Apetitua, jateko gogoa. Entrama, Ilundu. Istandu, Aitzakia. Naiesa, Lasaia. Bake osoa. Apetitua, jateko gogoa. Entrama. Ilundu. Iztandu. Aitzakia. Autesta. Kasu egin. Jamonein. Zerbaiten pusketatxoa. Artzapazua. Lasaia. bake osoa. Apetitua, jateko gogoa. Entrama, Ilundu. Istandu, Aitzakia. Bai, eta pusketatxoa lakaina. Bai. Lakaina. Bueno, puntu lakaintxo bat. 30, zuentzat. Ikusi bakusi, niri gustatu zait. Bai, bai. Bat kontra bat alde. Bueno, Zuekia. talde. Agurtzek elementuak. Antxonauta, epailazki, ilazki suintzailea, antxon aztia, antxon rastafaria, ilazki indiarra, marrazki serrano eta antxon marrazkia. Animo! Demora mai, marrazki serrano, 7. antxonauta, Bat. ondo, epailazki, 2. antxon rastafaria. 5. Ilazki suintzailea, 3. hau da, hau. Ilazki indiarra, 8. antxon marrazkia, 7. antxon aztia, 6. marrazki serrano, 7. antxonauta, 2. epailazki, 2. antxon rastafaria. 5. Ilazki suhiltzailea. 4. Ilazki indiarra, 6. antxon marrazkia, 3. antxon aztia, 4. marrazki serrano, 8. antxon auta, 1. epa ilazki, 2. antxon rastafaria, 5. bai, ilazki. Zuri ere gustatu zaitu ilazki. Bai. 30 puntu, ondo. Ei, Bale. Ondo. Bai, bale. ondo. Txirritatxo, ezagutzeko momentua. Bueno, akaso kontu Iratite iratxe. Ze hori ez du aipatu sarrera, baina iratxek akaso ezagutuko du, ze? Ze ba? Non aritzen zara bazu? Bertxe eskolan. Hori ba. Igual joan da, mintegiren matematera edo. Dalesakako bertxoskori lekon esango da. Bertxeguna eta ondo. Pintxopotean ibili da. Horri buruz badakigu zer. Ba, hauek, oinak, hitzak, irati zebazita. Iritsi da behingoz
Osteguna. Gure zita. Gaindiezina. Pintxo potera joango. Gara. Utziko dugu. Mina. Ondorengoan pentsatu. Barik. Edan dugu ardo. Fina. Ostiralean jodu. Alarmak. Hau da hau buruko. Mina. Bueno, beto txiki bat. Boto txiki da. Boto txiki bat. Badaki, bertso eskolara joden da, Kasi zu. Ikusiko dugu, Bueno, biak atx. 70 puntu. Martxelok bazkalozerako badu. Ja, poto iratzea du. Erne belli. Dena dela. Beñatetan erea. Zorionak. Bat ozinizioak. Vale. Ozik, ez da, noski. Hori da hartu lekua. Baina ira itzu ez taldean. Lan egin behar izan da, jarrera hori da. Animo, denbora. Puzkarra. Noski. Antxon, Iazki, aurkezlea, telebista, pentsatzen. azaltzen, Ondo, Eroglifiko azaltzen. Oso, ondo! Guau! Txikia, umea. ipotxa, Bai, bipotx, ados. Aizkoran. ez, atxurrekin, lurre nahasten, urrea, Ez da urrea. Mina baten. diamantek, Zerta? diamantek ateratzen, ipotxa. Ondo! Hau da! Hau, ezin eskotzat, jotzen duen nik. Bitu? Eta nire azte ondo egin duen, Eroglifikoen daukagu hor. azalpena gaur zuriena zeukemo. Bai, ez da. A ber, zer. ondo. Eskatuko txut. Bueno, eta baina puzkarra oso ondo zaila zen. Egia zan, kostatu zaitenek nola Papelean sartzen. Zaila izan da. Iruroin, asmatzen oso ondo dezatu. Ondo. Iruroin apuntu Dena ondo. Danak ondo. Bai, horixe. Maira iraiz, segi hortan, hartu lekua, eta iratiratxe bestaldean. Animo, demora. Txiklea Jaten, jaten. txiklea. Txiklea Txiklea bota bota lurrera, eta zapaldu. Txiklea zapaldu ondo. Ondo. Salutu. Zaplazteko eman. Belarrondokoa. Zaplaztekoa, Eman. Eman ez? Jaso. jaso, hori da. Lupakin Bai, Detektibia. bai, ondo. detektibia galderak iten. Bai. Gaizkiliri. Bai. Oso ondo. Antzerki eskolatik zuzenien Bai, danak, ezta? Ederta hau pasuek 70 puntu. Berriak, kazetari honak ez ezik, emintzio gile oso onak eman izan ditu. Ikusiko dugu. Sí, horrega batean, hartu lekua, mesedez. Beinaetan ere bestaldean. Hirugarren hirukoa, seguru. Hemen kontzeptuak eta denbora. Bai, Zerbait? Labanakin moztu. Labanakin behatza moztu. Berdurak mozten nahi zehala. non? Labanakin Sukaldatzen, moztu. Sukaldean, ondo, Moztu, bale. Ura edan, ardua edan. Botile kantinploratik edan. edan. Oso ondo. Kantinplora ondo. Eskia, kolumpioan. Bi ume kolumpioan. Kolumpioan. Bi ume kolumpiatzen, tilindalan. Kolumpian, Parkean, kolumpiatzen airea. Aurrea tatzea. Kulunka, balantzina, oso ondo. Pinakako kulunka, ez da, Sartu zela azken aldizen? Parkean edo? Dinot, kulunka baten? Ez, ni bultza, orain bultza. Bai, ez da buen inor. Ah, Agoizeko lauretan. Ez uni molestaten. egin duzu hori, Bai. Ta? Ez, Eskat, barruko umearekin konektatzea aldera eta? luze egizekara. Ah, Egin nina proba, ados? esan gero. Goizeko lautan behar du, ez da? Bai, edo bostetan, ez uni Barikai. molestaten. Eta oso da judauz. Bai, ez da? Nola aldatu diren garaiak, ez da? Umientzat, orduan belaune pesa. Garai batean, bai. Ei, zuek bikaine. Ondo, Iruroina puntu! Probatuko dute, Ondo. Etxerantz, zuek da, pasako gara... Beira. Kolumpietatik. Fantasia txiki bat daukat hemen. Ondo. Beinatetan ere eroglifikoak. Eroglio begira. Nerea bilan dituzu. Nerea Bai, bai. bilan dituzu. Presio bikoitza. Asmatu Lehenengo eta zegoen azaldu. asmatu, Bai. da gero azalpena. Vale. Vale. Lehenengo eroglifiko denpora. Bota menestra horri, Piper, bai? per. Vale. Kasper, bi piper. A ver, Ruper eta Kasper. Per, Vale, per. vale. Piper, per. Vale. Piper bina. Ez, Bi bi,
Bipipermin. Ez? Piperrak. Bale? Bai, ere. Zeraina saldu, Nerea? Nere momentua. Pi daukagu, eta gero, Ruper. Per bakarrik behar dugu, eta Kasper. Eta per bakarrik behar dugu. Orduen... Orduan, piperrak. Berriro esan dugu. Pluralak, piperrak. Eta gustalia. Bikain. Bigarrena zaurezko bai, orduan. Bigarren eroglifikoa den para. Zenbaki hau ez da... Kapikua. Bikain. Esplikatu nezuan. Baina azaldu, Venga, Venga, venga. Han, ordu, karekin gelitu behar geha, eta gero pikua, kapikua. Ondo, Txau. Eta nik puntuan nola mango nituzke? Oso no, 1 puntu zuentzat. Kargatu, eta bizaio dauz hemen, lo berton egiten dute, borduen ja Etxean ametxetan. ez dela, xe. Baituta gaituz. Maite iraitz. Erogli hori post txiki bat emango diogu. Eta bide bat ez zuen buruari ere bai. Ondo, lehenengoa, noizbait igoko dugu, Alaia... bai? Himalaya. Oso ondo! Ni nota ikusten dugu, izpilu bat dagoen alderantziz irakurtzen da. Eroglifikoetan, Alaia Martin Bertsolaria, Himalaya. Orain nerearekin Orain agoratzen nerea ari bat gogoratzen ari, ondo? Oso. Bigarren eroglifikoa denpora. Gaur gauean egingo dugu, bai? Durangoko Iraitz, da? Da. Eta behien zer gertatzen da? Nastua, Bernardo... Idazlea... Zer dute komunean? Betaurrekoak... Gauen egingo dugu da, betaurrekoak beraz, Parranda, da... itxura. Bai, irudimen apur bat. Da, Durangoko azoka, eta dantza antza dute. Antza. Bernardo Txoak eta apeko kalek antza dute eroglioentzat. Badute ez da? Dantza, bai. Ze maili? Ez Ez tira, ni gainetik favorez, berroita bat puntu, Iratze momentuz lasai zuepe bai, asmatzen bakarrik. Azalpenetako ja nerea daukagulako, baina zuek ia asmatzen ditugun. Lehenengoa, denpora, ni banaiz aplikazioaren... Parte. Ez, hasi irakurtzen. Zer dira? Ez zait. Bale, nora, Ara. Ez. Era. bale? Erabiltzaile. Ni banaiz aplikazioaren erabiltzaile. Eizkira doaz, bi hiltzaile. Erabiltzaile, ondo. Ozarete? Bai eta ez. Iratik egia esan du, iratzek ere bai. Bueno, iratzek ez dago. Bigarren eroglifikoa denpora. Aintziran topatu dut. Kaimana. Oso ondo. Bale. Azalpen barik. Eta imana, kaimana. Oso ondo. Puntu bikote, oso ondo. Ondo. Imanak aktibatu. Ia komoinak gerturatzen diren. Lehenbiziko eskua. Orain, aurkezteko dugu esartu datzu, Bai, miratzen zatenako edo gaixotu. Bai, ondo. Guezkara gaixotzen dago, segulako sasoia. Erizainak ere hemen badezpada. Orain omen da garaia. Ondo, beti da garaia. Beti orain. Hauetako nor sartu digu adimentxuk Justin Bieberren gorputzean, egia, Anje Dualde, Robert Ordorika, Petxi, Rafa Rueda. Petxi. Anje Dualde. Bai. Ondo. Bokala? Eta entzun? Ondo altxazu? Nola du izena? Taldeak? Thatchers, burutik, maskak, sukena.
Zukena. Rebote Erne. Burutik. Burutik. Josanak. Bokala? Eta hirugarren erronda. Hauetako ze eraikini egin diogu Zuma. Azkuna zentroari, Gasteizko udalari, baluarteri, tabakalderari. Tabakalera. Oso ondo. Bokala? Orain, omen da garaia. Jarraitu egingo dugu? Bai. Bai. Entzun ba. Nola du izena Bad Bunnyren kantu honek? Nueva York. Nueva York. Benetan? Bai? Claro. Nueva York. Nueva Izena? York. Berak ala dio? Nueva York. Berak esan gauza bat bai izena? Estilo liburuaren arabera ez da. Berriako estilo liburuak ez du. Ez da sartzen. Bad Bunnyren estilo liburua, bai. Maltxelo. Nueva York. I. Taskatzen dugu. Bai. Bai, zuk. Oporretatik bueltan banatzen dira bikoteak. Benetan? Maten, no? Bueno. Ba... Komodina eta kontuz. Maira hitz. Bikotean egingo dugu. Hori. Lana, eutxi, komodinari puntuei. Jada, astu zaizkit. Nola du izena joan den udaberrian etxetik ihes egin zuen argazkiko papagaioak? Berritxu, Ondarru, Markina Semein. Berritxu. Bai, Bokala? enekianik historioa. Ja. Ondo. Bai. Eta berriketa. Bai, Bokala? Ba, bertsio bategaz dator radimentxu, ondo entzun. Ezaio kamaila zaitzeko, ondo gaudelako, erritik martxa mundua ezagutzeko. Ba, noren bertsioa sortu digu adimentxuk? Bengo. Ondo. Ezaio kamaila zaitzeko, ondo gaudelako, erritik martxa mundua ezagutzeko. Eta bokala? Eta aurrera, Maira hitz. Zenbat Oskar sari jaso zituen Emilia Perez filmak? 0, 1, 2, 3. 2. Ondo. Eta bokala? I. Ba, aurrera egiteko musika. Nueva York. Hauetako nauk atera zuen Belindarekin batera entzun dugun kantua. Rio, Juan Magán, Don Omar, Dani Romero. Juan Magán. Oso ondo. Joan, estiloaren... Joan Magán. El bokala? Iepa! Maira hitz, azken erronda edo saiakera? Jada astu zaizkit. Azken erronda. Beste, bai. Zeratan mugi daiteke alfila xakean. Diagonalean, zuzen, L forman, H forman. Diagonalean. Oso ondo. Xak emate, ondo. Begira. Bokala? Ufaltara. Ez dago urik. Vale. Opor, oroigarri bakarra, txankletetako ondarra. Ez da joaten gero, Bai, Oso ondo! Komodina! Ondo. Iratita iratxe. Ja, beste egiten dugun. Hau hirugarren eskua. Gauzak modu egokian bultzatu behar dira. Hauetako zer liburu argitaratu zuen Johanna Spyri idazleak. Heidi, Marko, Pinotxo, Errauskine. Errauskine. Marko. Bai? Heidi. Oso ondo. Bikain. Bokala? A. Entzun?
Zenbat aldiz entzun dugu Pump It Up. 6, 8, 10, 12 aldiz. Pump It Up. 8. Ondo. Bokala? Aurrera ba. Ze kolore du nagusiki Deustuko mutilen tomatera traineruak. Marroia, berdea, urdina, morea. Bai? Urdina. Marroia. Berdea. Ondo? Bokala? I. Zaitu nahi duzu ez? Gara, oraindik ez da? Edo goizegi. Iratxe! Bai. Entzun. Zeitz estali dugu Añube taldearen Radio Rebelde kantutik edo bertsiontatik. Gaizki. Gaizki. Ondo. Eta bokala? Gauzak modu egokian bultzatu behar dira. Ze ote da? Alegintzeko aukera, Komo baina jokoan, bikote? Edo azken errandara salto? Ba, azken errandara salto? Zenbat erpin ditu kubo batek? 4, 6, 8, 10. 8. Bai. Eta azken bokala? Ba, Gauzak modu egokian bultzatu behar dira. Sartzen. Komo baina nahi bagenu, bai? Urarekin etzaizue pintxepotea sartzen. Ha. Ba, ondo. Bai! Oso. Eta banako ditugu komoinak eta bakotxak bere eskuratu du 70 komoina oso oreinatek eta nerea laren bamarreta komoina malira aizira iratxe 70 komoina. Basi egingo gara, zein da zuzena. Talde bat agurtu beharko dugu, proba hau eta gero, bainat nerea zeuek hasi, lakuak dira. Eri, Victoria, Bannern, Starnberg, Lagavulin, Ladoga, Ups, Superior, Michigan, Golan, Apenino. Victoria. Uganda, Tanzania eta Kenia artean dagoena. Lagavulin. Eskoziako whiskitegi bat hau. Iratxe? Laku bat. Erie. Bai? Superior. Panamerikan. Iratxe? Ladoga. Finlandia eta Errusia artean. Michigan. Panamerikan hau ere. Golan. Siriako goi ordokia da. Bainat eta nerea? Bi falta dira. Bi falta dira. Banner. Akatz bakarra dago. Eta magu komodina eta planto. Vale. Zenbat puntura bango genituzke? 60. 60. Bannern. O Bannern. Suediako lakurik handiena da. Jesta ez. Planto egiteko aukera edo asmatu? Bi zuzen. Bi zuzen. Ups. Komodina. Eta komodina. Ups. Egun da berrogeita bar puntu, bainatetan erean. Apenino mendikatea. Bigarren erronda. Maireitz, zerbok hasiko zarete erantzuten. Izen artistikoak dira. Rigoberta Bandini, Lazkao Txiki, Bruno Mars, Xabi Bandini, Olatza Salvador, Nicole Kidman, Imuntzo, Elvis Presley, Bernardo Atxaga, Katy Perry, Kainakai. Lazkao Txiki. Jose Miguel Iztu eta
Kainakai. Iratxe Aguilera. Rigoberta Bandini. Paula Ribó. Mai Iraitz. Bai? Elvis Presley. Bere izena da ba? Elvis Aaron Presley. Iratxe? Katy Perry. Catherine Elizabeth Hudson. Bruno Mars. Bera da Peter Jean Hernández. Benetako izena estan bat? Bota? Iratei? Xabi Bandini. Xavier Fernández izenez. Nicole Kidman. Bere izena da? Iratzite iratxe? Komodina. Bai, komodina. Komodina. Komodinak. Imuntzo argitu du Juan Eta Ramon orain? Azpitarte. Bi aukera, 70 punturekin planto egin, edo erantzun eta taula osatu. Planto edo aurrera? Bai? Bai. Aurrera. Bota. Bernardo Atxaga. Jose Irazu Armenia, noski, onda 50 puntu. Eta hola, Salvador izena da, bale? Ze urduritasun, 3. errondan iratxe zebek hasiko zarete erantzuten, eta podcastak dira. Zozoak beleari berriketan, ama eme ume, mendabikoitza, etxitzea, segi olgetan, kinka itzal, geltokia, pentsaketan, biziraun. Aizuna. Bai? Bota? Ba, berriketan. Berriak, ekoiztutakoa. Bainat nerea, Zozoak beleari. Maika Telebistak duen podcasta. Mai Iraitz. Biziraun. Ba, sorterik ez du izan, erromeri talde baten izena da hori bikote. Iratxe? Kinka. Bai, Nagore Arin, kazetaria da, gidari. Geltokia. Geltokia. Maika Telebistak hau ere. Iratxe? Ez dakit. Bota Segi. lasai. Segi oketa. Segi, bueno, asmatua da, baina... Bainat nerea. Ama emegume gerratzen digula hola izanak. Amaika Telebistak duen podcasta hau ere. 50 planto edo segi? Planto egiten dugu. Ba, 50 puntu zuentzat. Itzal, erromeri taldea dago ere, leguzkan pozegoena. Txalo eroak. Eta Marta, joat zein da zuzena eta gero, onela da, ditugu 510 puntu. Donostian, miraren damar, seguro gutxo zimarragan, errezilezaka 520. Mai Iraitz, zortea ez zuen lagun izan. Talentua bai, oso ondo aritu zarete, benetan. Bizilagunak ere ala aritu dira, baina erizainei. Tokatu azkenean, begira, hainbeste kezkatu, besteak zer moduz ote daude, zuek etxera joan behar. Bi saio, zer moduzkoa? Zer moduz? Oso gustora. Bai, pena probat. Joder. Jarraituko genuke ez da. Guk ere bai zuekin jolasean benetan, Bikote mundiala izan zarete. Hau, ez genekin ez da bat. Bueno, tokatzen da. Aurrerantzean, zauriren bat egingo genu idazki. Bai, lasai mesedez. gaude. Mai edo Iraizek jar diezazkigula puntuak. Haupa, bikote! Bai, mesedez, eskerrik asko! Lehenbiziko fase, estua ikusi dugu oso. Estuasun horren erakusle, Beñat eta Nerearen aurpegi gorritua. Oso. Nio! Larri ginen? Oso larri. ginen. Lasai, Bai, orain. Bai, ezta? Zer Bai, barkatu? lasai. Lasai egin, Bueno, ja lasai egi igual. Bai, ezta? Bueno, Iratxe, ongi etorri bigarren fasera. Eskerrik asko. Zer moduz? Oain guztua. Zuk ere lasai, ezta? Mezuren bat, horrela, etxetik ikusten ari diren berria lagunei. Pasagara, Ez gara gutxiago izango, Oso ondo. Eta horrein zerrat horren bai? Sokatira, bizkor batera eta bestera, zuek ere hala erantzun aldela. Baina Nerea, erantzuten, lehenak zuek, hartu lekua ba. Eta guazen. Denbora. Estatu Batuetako ze hiritan dago Golden Gate zubia.
San Franciscon. Hala dago. Ze urtetan sortu zen Vine sare soziala? 2014. 2012an zeri dio beldurra amaxofobia duenak. Paso. Gidatzeari, zenbat txirikorda ditu pipik altzaluzek? 2. Zein da Beñat Abartzuza abeslariaren izen artistikoa? Xaio handini. Bera da Benjart, zenbat O daude labezamorro hitzean? 3. 3. Europako ze herrialdetako presidentea da Alexander Van der Bellen. Bulgaria. Austriakoa, zein da munduko bigarren mendirik altuena? Kabi. K2. Zenbat da, 77 gehi 22 kenbost. Kenbost. 34. Ondo? Eta ze ozeanotan dago Tonga herrialdea? Atlantikoan. Pazifikoan dago. Ze edari alkoholiko darama Bloody Mary koktelak? Vodka. Hala darama, bai? Ze idazle urduñarrek idatzi du simulakro bat liburua? Kirben Uribe. Beire ugadik, ze hilabetetan ospatzen da San Antonio eguna Urkiolan? Apirilan. Ekainean, zen mendetan hasi zen gerra hotza? 20. Bai. Eta nori eskaini zion Andoni Egainak txapela, 96an. Amari. Lazkao txikiri. Ze urtetan sortu zen Ken Zazpi musika taldea? 1987. 96an, Lapurdiko ze herritan jaio zen Maialen Artzailuz bertsolari eta kazetaria? Hendaian. Hendaian. Nongoa da jatorriz txa-txa-txa erritmo musikala? Mexiko. Kuba, ze herrialdetako hiriburua da Sarajevo? Bosnia. Bai? Zein euskal lurraldetako telefono aurrizkia da 944? Bizkaikoa. Bai? Eta ze euskal lurraldetan jaio zen Txiki Begiristain futbolarioia? Gipuzkoa. Hala jaio zen, bai? Nor da neskamearen ipuina eleberriaren idazlea? Paso. Margaret Atwood, zein da Liechtensteingo hizkuntza ofiziala? Inglesa. Alemana da. Zein idazle britainiarrek idatzi zuen, Ondo! Sokatira ona, Ikusi du, aratan ibili da. Ai, iratxe, ezin? Ezin, Bueno. aurre egin? Baina sailkatuta programan eta bai. Ondo? Ia saioko gaber. Lehenengo sentsazio horiek? Bai. Bai. Eta aurrengorako prest supasatzen dugu? Bai. Ondo, eskerrik asko! Ni luzen, ez dago 22 saio egiterik sufritu gabe. Hala da. Bai. Piñatutan erea. Sufritu dugu. Pilo bat, Asmajo sufritu ere. pilo bat. Ikaragarri. Baina finalean gara. Bai. Osta bere. Ondo, Oso ondo. Oso ondo. Eta horrela esango nuke eskertu ere gehiago eskertzen dela. Bai. Bai, Baina hombre. urduriago iristen gara baita ere, Eta zinematografikoki ere epikoagoa litzateke. Halako bidea eginda gaurzako irabaztea. Ez dugu pista ulertu. Ez, Pista ez, bat ez. zen? Pistarik horrendik ez. pista. Pistak ere inaskik, Ni dirua eta hori. Gaur, biluzen jokoan, 21.100 euro. Baina diot, sufritu eta gero lortu genuen zakua. Ez dugu lertu. Ezakit, zesan nahi duzu, bai ez. Egiaztapenak, hau baltxazu, eskerrik asko dortzeatik. Eta orain Bai, pista. bai. Txekuei, gonbidapena horrela egin bai. gurekin bat egiteko eta aplikazioan gurekin jolas egiteko. Sariak zuentzat be bai. Orain, Zorain? kontu ze? Ia Beñatetan nerea. Euskal Herria. Epa, Ondo. Polita. Ondo. Mapa. Oso ondo. Gure mugak. Vale. Ta? Ta? Gure Euskal Herri, 7 lurraldetako Euskal Herriaren mugak. Bai. Bale? Beñaten nerea sortean. Euskal Herriarekin muga egiten duten udalerriak dira. Denbora. Arnedok, bai edo ez? Ez dut uste. Ez? Ez. Abalos? Aizak izan Zagen agabalos. dagoen. Ayerbe? Izenagatik izan daiteke. Me suena. Logroño? Ez. Oso iparraldean dago Logroño igual bai. Muga? Laskun? Ez dakit Bai. izenagatik. Villarcayo? Izen. Bai, igual Nafarroan, No, muga, muga. Bai, bai, baina igual Nafarroko muga. Ja. Pancorbo? Como me suena Pancorbo. Aro, Aro. bai. Nekin bakarra. Cabreton?
Ez. Bueno, agian iparraldekoak. Castro Urdiales? Bai. Alfaro? Ez, behian da. Egiaztatu egingo dugu. Igual hartu nahi Eakatz. Vale. Vale, denak aldatzen Oso ditugu ondo. 5. Venga, ba. 1, 2, 3, 4. Orain 5 aro ditu bada. gaizki. Aro bada. Castro Urdiales bada. Vale, bai estatzen. Ez, beste bat. Zer noiek badakizkugu. Vale, Laskun, izanagatik eta Ierbe. Bi, bale? venga, vale. Laskun aierde. Hiru akatz? Vale, ba, laskun Ba, Laskun eta Ierbe. Kentze dugu aierde. Venga, ketzo bai Ierbe. Eta... Orain bi honea, Kabreton. Kabreton agian, bai honakin edo agian? Eski agian bai, Eta Arneo zuk esaztu igual ez ez, ezta? Nik esango nuke ez. Osa, dago herri osan bainon. Eta Abalos? Eski ez dakit nogora baloz. Venga, probatzen dugu horrela Vale. Hiru jaio genituen, ezta? Bi akatz? Vale, arneo Arneo, ikusteak ez dala. seguro? Venga. Orduan, Abalos bueltan, eta... Eta orentxe bertan, bi gaizki ditugu. 20 segundu edo bat dauzkagu. gaizki. Sí. Bi gaizki edo bat gaizki orentxe bertan. Bat, se supone. Bat gaizki, jo. A ver, Castro Urdiales bai, porque Alfaro? mi oño ze honor. Bai, Alfaro horrengo agian ginean. ez. Venga, baketzen dugu Alfaro. Eta listo. Bat genekan gaizki, ezta? Listo, Bai, jazta. Eta biharkaio edo jotako bat. Igual bai, baina jazta. Bai. Ez da hasiko mareatzen. Beñat eta Nerea, zorionak egindako lanagatik, urrezko galdera. Errepidez eta bide azkarrenetik, Iruñetik urrutien dauden bi udalerriak dira. Vale. Denbora. Ba, Kabreton igual, ezta? Bueno, oso ekialdean, oza esan nahi, ez dakit. Ja, Castro baina Urdiales Pirineo seguro. daude erdian, Osa, junbardia, Endaiatikan. ja, baina. Castro Urdiales seguro. Venga, ba. Eta, ba, Aro agian ez. Kabreton izango ez. Ez que nik Kabreton Azken jarriko nuke. segundoak. Vale. Ai, ama... Zer moduz? Bueno, Ondo, osea, beste batzukin konparatuta behintzat, Karo, baina Euskadikin mugan ez badaude, pues igual urrutik, bueno, ez dakit. Estrategia Egia. kontuekin hau zabalik utzi nauzu gaur. bai, 22. saioa. kasu egin dago lehenengo aldia. Ikasi, azkenean, ez da? Vale. Castro Urdiales aiezko Ja, eremuan. egia, arrazoi. Bizkaiko hainbat udalerriekin egiten du muga, Sopuerta eta Muskizekin, esaterako. Logroño bai. Araba eta Nafarroarekin egiten du muga. Aro? Noski ba, Arabako Bastidarekin. Bastidari pegatuta. Txintxatxita. Bai. Arnedo ezezkoan zuzena da? Ez du mugarik ez, Herri esan dago. bai, eta tartean dago, adibidez Kalahorra. Bilarkaio eta Pankorbo. Txorizu ona. Ezezko eremuan? Pankorbo bidean geratzeko ere leku ona, Burgosko herri hau, Euskal Herriko mugatik 35 kilometrotara dago, Bilarkaio berriz, ez da mugakidez. Baiezko eremuan Laskun? Pirinio Atlantikoko departamentuko udalerri honek, Nafarroako Izabarekin egiten du muga. Aierbe. Ezezko eremuan. Izenaren jatorri euskalduna pixka bat nahasgarria izan daiteke. Hueskan dago, eta euskaldun asko izango da bertan noski baina, mugarik ez. Baiezkoan Abalos? Arabako Samaniego eta Eskuernaga udalerriekin egiten du muga, Errioxako udalerriak. Agian bai, bai honakin edo, agian bai. Momentu baten, egon zarete? Akats batekin, taldaketa egin duzu, Orduan edo damak, edo bi akats. Kabreton, bai? Kabreton ez da mugakidez, eta Alfaro Nafarroak inguratzen du. Iparraldetik, ekialdetik eta hegoaldetik. 250 euro, bikain, Ondo, bikote. oso ondo. Urrezko galdera, 1000 euro irabazteko aukera, eta erantzun behar genuena izan da, errepidez eta bide azkarrenetik, Iruñetik urrutien dauden bi udalerriak zeintzuk diren. Castro Urdiales nahiko argi. Bai.
185 kilometrora dagota. €1.000 irabazteko aukera. Binatetan nerea. Orio bilarkaio gazaz. Sandantzak orain. Bai. €1.000 urrezko galdera. Kapreton zuzena da. Eta 56 kilometro daude bilarkaiora Iruñetik. Baina nerea, Erne, amaikako berik ez, urrezko galderarik ez, baina ondo ari gara, Zentzume guztia zorrotzen, zapua gertu da, 11.100 €. Big time! Eta Euskal Herritar guzti, eta kanpoko guzti,